Zaldubi, Alex, aurrera! Fenomeno! Ui. Alex, baino, segolako laguntila kartuta. Bai, gaur bakarrik eraz etorri, gaur Bermeoko Izaro, abez batzagaz etorri naz. Abez batza bategaz? Bai. Orduan guk ere badugu bat, deituko diogu, ez? Bai, guk ere badugu beste abez batza bat, Atera. bai, sartu. Neska gaurrera? Hau bai abez batza, Zutene badukagu. kategorikoa. Ez ondo? Jarri latzai. Da? Bueno, ze Gabon kantatu behar dugu ba? Gabon kantarik ez? Guk eurren martxi dakarrago? Ez. Bai, gaur Gabon kanta bat kantatu behar dugu. Bat, bi eta hiru. Stop. Ez. Nola stop? Bat eta bat. Sardina freskuen! Baina zer da? A ber, Alex, Gabon gaua da, eta Gabon gauean, abez batza batekin Gabon kanta bat kantatzea izan da beti nire ametsa. Ametsa? Ametsa. Ametsa? Ametsa. Neukan guztizen amets bat. Hau gustatu zait. Beti egoten nintzen, haren bizitan zain, haren bizitan zain. Bueno, Bueno, bai. hau hobeto zegoen. Politea zan, eskerrik asko pariagatik. Baina gaur Gabon kanta bat abestu behar dugu. Entzun. Horixe. Gabon, Gabon, zeru Gabon, zeruan argi da, eta ingeruak ebarrani, bordaz dabiz kantari. Zirizti, mirizti, eren aplak, oio sopak, igizan laurru, edan egon klik, liki, liki, liki. Horra marido mingi, begira horri, gurekin nahi manuela, Belen atorri. Gurekin nahi badozu, Belen etorri, atera beharko duzu golazar hori. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz, zure bilanen bileni. Eta orain Horrela bai, bai, horrela orain, bai. denok batera abestu beharko dugu, eh? Horixe, venga. Abestu dezagun ba. Bai? Bilana